Venga. Bat, bi, hiru. Euskara gu nahi dugu gelan ikasteko, ta gure lagunekin jolas egiteko, etxekoak maitatu eta goxatzeko, aina sartu eta gogoz bizitzeko, aina sartu eta gogoz bizitzeko. Beltzun gase euskara galtzeko arriskun dagoela. Aspaldiko urteetan euskara saldu, ia desagertu azintuzten zapaldu, naiz eta batzuk beti nahi zaituzten saldu. Bihotzeko hizkuntza ez zaitu nahi galdu, bihotzeko